Duela zenbait hilabete uda aurretik esanen nuke, Nafarroako Parlamentuak foru komunitatean esleitu edo adjudikatu eta kudeatu edo gestionatu diren herri lanen lan publikoen ikerketa batzordea sortzea erabaki zuen, gobernuak eginiko edo finantzatutako lizitazioak eta obrak aztertzea du helburutzat, xedetzat. Ikerketa batzordeko lehendakari EH Bilduko parlamentari Irati Jimenez Aragon, egunon eta oingetorri. Egunon zuei eta eskerrik asko gomiteagatik. Eta urte berri on. Baita zuei ere urte berri on, bai. Eta egun berri hotz, ezta? Aizu oso. Esan beharra daukagu buruko tensio une asko sortzen ditu horrelako batzorde batek, erraza da gobernatzen horrelako organo bat, esai dazu. Egia esan, bai buruko min batzuk ez, sortu dizkigu edo sortu dizkidala honek, alde batetik ze informazio guztia antolatu behar zen, alderdi guztiak baita ere pixkate ez, elkarrizketak eta antolatu behar dira, esan beharra dago baita ere parlamentuko langileek lan asko eta eskertzeko lana eta oso lan txukuna egin dutela eta horrek ere erraztu digu baita ere guri gauzak bai. Aizu, ogibidez ofizioz abokatu izateak laguntzen dizu, zure zeregin berri eta korapilatzu honetan? Bai, esango nuke baietz, baina esango nuke nik zuzenbidea ikasi dudalako, ez? Beste batek igual beste zeozer ikasi badu, horrek ere lagunduko diola, ez? Baina niri zuzenbidea ikasteak lagundu dit, gauza asko ordenatzera, ez? Nolabait esateko kajoietan sartzeko eta jakiteko legeak zer esaten duen, zer ez zuen esaten eta zer egin dezakeen edo zer ezin dezakegun egin, bai. Aizu, dokumentazioa eskuartean izatea aipatu duzu lehen, uste izatekoa denez, batzordetik informazioa eskatuko zenieten erakunde politiko, administratibo eta juridiko. Trabarik izan duzue dokumentazioa jasotzeko tenorean? Bai, kontu horretan egingo nuke ezberdintasun bat, ez? Alde batetik badago Nafarroko gobernuari eskatu diogun informazioa, hori esan behar dugu, baietz, heldu zaigula dena, denboraz edo epez barru edo gauza batzuk epez kanpo, baina justifikatua, ez, nola baita esateko ze, hainbeste dira dokumentu, guzti hori antolatzea eta Nafarroko gobernuko funtzionarioek lan asko egin behar izan dute. Eta orduan, Nafarro gobernuak bai pasadigula informazio hori ganoraz, ez, nola baita esateko. Gero bestalde dugu Espainiako gobernuak, uste dut Espainiako gobernuak gauza batzuk lehenago eta osatuago bidali zizkigula, baina bidali dute, ez? Eskatu zaien informazioa. Eta gero bestalde ezberdinduko nuke baita ere alde batetik enpresen afera, ez? Enpresak haien abokatuekin kontrastatu dute, nola ez? Eta informazio eskasa, esango nuke izan dela, ez? Edo ez dela izan guk eskatu dugun guztia. Eta gero azkenik, eta hau bai uste dute azpimarratu behar dugula, Audientzia Nazionalari eta Tribunal Supremoari Auzitegi Gorenari eskatu dioguna. Badakigu, kasua badagoela sekretupean, ez? Baina gero egia da denok izan dugula, ez? Ukoren txostena eta ukoren txosten hori baliatu dugu, bakoitzak bere errelatoa, bere lana egin dezan. Baina ez dezaguna ahaztu, ez dakigula, ea hori benetan den ukoren txostena ala ez. Ez dakigu ea osatua dagoen, ea informazio guztia dagoen, ez dakigu. Orduan kontu honetan, guk edo politikariok aukera izango bagenu benetan informazio hori konfidentzialtasunez tratatzeko, nik uste dut eszenatokia beste bat izango zela, eta orduan beste informazio bat bai izan alko genukela. Ze gero, hor bai UPN eta bai PP badaude kasuan sartuta, ez? Akusazioan sartuta daude. Orduan, haiek beste informazio bat dute, eta orduan horrek sortzen du kriston botere harremana informazioaren arira. PP momentuan salatu zuelako, hemen beste ezberdintasun bat dago dela UPNek jarri zuela bere salaketa, baina ukoren azken txostenari erreparatuz ez dakigu ea bere salaketa
txosten horren, kausa horren barruan dagoen, ala ez. Eta haiek ez da zigute esan, ez bai, edo ez etza, ez? Orduan hor bai, informazioari buruzari garenean uste dute gauza guzti horiek aztertu behar ditugula eta reparatu behar ditugula. Irati, azkenean zemat lagunen agerraldia izanen da batzordean? Buruz esaten dut, baina uste dut 55 pertsona inguruari garela. Badaude batzuk, ez dira, gehienak bakarrik joango dira ez, pertsona bakarra egingo da egunean, baina badaude beste batzuk izan dira ez, 2 pertsona eta beste kasuetan igual 3 pertsona edo egongo dira. Haizu, herrilan obra publiko asko esleitu, finantzatu eta kudeatzen dira Nafarroan. Azken 4 legegintzaldiak aztertzea erabaki duzue, zergatik ezarri duzue epe hori. Barzinaren gobernutik hasi, Usue Barkosen agintaldiarekin jarraitu eta egungo Txibite lehendakariaren garaiotaraino. Berez, alderdiek horrela erabakia izan zelako, baina batez ere fokoa enpresengan jarri zen, ez? Eta orduan, ikusi behar zen, enpresa horiek ze obratan parte hartu zuten, eta orduan horren arabera hain atzera joan gara, ez? Edo 4 legegintzaldi izan dira, baina hori esan bezala enpresa horiek daudelako 4 legegintzaldi hauetan. Enpresak aipatzen ditugunean, Akziona eta Servinabar, bi horietaz ari gara... Akziona, Servinabar eta OSES buruz ari gara. Bai. Horietaz ari gara bereziki. Haizu, ekainean, Espainian zerdan auzia zelaratu zuen Guardia Zibilak, horren aritik tiraka, zera zabaldu zuen ukok Servinabar, ustez zerdanen enpresa eta Akziona eskutik hartuta zebiltzala herri lanak adjudikatzearen truke ordain saria, dirua jasotzen gainera, testuinguru politiko edo juridiko politiko zehatz honetan kokatu dezakegu parlamentuko ikerketa batzordearen sorrera hau? Obviamente horrek badu zerikusia, baina ez guztia, ez? Nafarroko kasuan Nafarroari eragiten dio, eta Espainiako edo Estatu Espainolako dagoen guzti hori pixkate mantendu behar dugu, Estatu Espainolan dagoen jokoa beste bat, Nafarroan ere eragina du, ez? Ultraeskuinak eta erregimenak ze indar egiten ari den boterera bueltatzeko, eta horretarako dituen arma guztiak erabiliko ditu. Kasu baita ere, ustut garrantzitsua dela azpimarratzea, korrupzio kasuak ez nolabait 78ko erregimenaren parte direla, eta guri dagokiguna orain da Nafarrora lurreratzea eta ikusi zer gertatu den Nafarroan eta zer ez den gertatu, ez? Erregimen zaharra aipatu duzu. Eskandaloak gogor jo zuen Nafarroko gobernua Maria Txibite lehendakaria negarrez ere ikusi genuen kameren aurrean, PSNren barruan ere izan ziren mugimenduak, lehendakariak altzorriz bere bigarrena baztertu egin zuen, Guardia Zibilak Servinabar enpresaren egoitza ustu zuen San Nikolas kalean, erregimen zaharra berriz ere boterera itzul zitekela somatu zuten hainbatek, nola bizi izan zenituzten egun horiek, ezta? Pertsonalki ez, erantzungo dute galdera honi, eta egun oso aztoratuak izan ziren, ez genekien, ez da ze pasatzen ari zen, zer zen benetan egia, zer etzen, ze uste dut Euskal Herritarrok badakigula, zer den, eta Euskaldunok badakigu zer den Espainiak markoa jartzen digunean, zer pasatzen den, eta zenbat gezurrez, edo zenbat gauza pasa izan zaigune herri bezala, eta orduan hor kokatzea, oso mugituta izan ziren. Eta parlamentuan berean Irati nola bizizan zen dituzten egun horiek sozialistekin harremana, eskuina nola ikusten zenuten? Karo, hor baita ere asko egoten gara elkarrekin, ez? Batzordeetan eta sozialistak, obviamente, gaizki zeuden, ez? Gaizki, bai. Lur jota eta eskuina irribarre batekin, ez da? Ikerketa batzordean martxan jarri da, bi saio astean, talde bakoitzak ordubeteko tartea galderak egiteko, beraz, batzorde luzeak hori da dinamika gutxi gora bera. Bai, berez, hor baita ere izan genuen eztabaida bat, ez? Denborak mugatu behar ziren, ala ez ziren mugatu behar.
azkenean mugatzea erabaki zen, eta alderdi bakoitzak ordu bat dauka galdetzeko. Horrek esan nahi du badaudela batzorde batzuk asko iraun dutela eta hala izan da. 7 ordu egon gara eta beste batzuk motzagoak izan dira, baina batez ere, kasuan kasu da, ez? Badakigu gutxi gora bera zein iraungo duen 7 ordu horiek eta zein izango den laburragoa, bai. Bueno, parte hartzaile bakoitzak beraz, badaki infernura dijoala, ez da? 7 orduz. Bai. Aizu, eta nondik hasi ikertzen, zein ordenetan deitu bertara joanen diren pertsonak, horretan ere desadostasunak izan dituzue, zergatik erabaki duzue belateko tunelen ikerketarekin hastea bereziki? Ikerketa batzorde honetan gertatzen ari diren gauza bezala ez, hor baita ere desadostasuna egon dira, eta orduan bozkatzen da, eta azkenean ateratzen da gehien orduan. Berez, zergati horien alderdi bakoitzak azaldu beharko lituzke. Erabaki zen azkenean izan zen belatetik hasi eta orden kronologikoa egitea atzerantzka, orduan da Belate, Nasubintza Arbizuko eskola Navarrarena eta Minamuga. Eta orduan Belatetik hasi eta lehen da bizi hasiko ginateke, hasi garaia arlo teknikoarekin, ez, nolabait esateko, gero ja enpresekin pasatzen gara, orain hasiko garela ja enpresekin, eta gero alde politiko horri erreparatuko diogu. Eta azkenean bai, 3 lehendakariak. Haizu, eta parte hartzaileen izarren artean, zer dan, aurki etorriko da, ez da? 2 aste barru? Buruz ezakit eta kronologiko, eta begiratu beharko nuke, 2 astetara edo egiten ditugu deialdiak, baina ikusita nola osatu zen, nola antolatu zen, otsail, kalkulatzen dut otsaila aldean izango dela, baina hau behin-behinekoa da, ikusi beharko genuke. Haizu, orain artekoaz, orain arte egin duzuen lana zitzegiterako tenorean, sarritan aipatu izan du UPNek irregulartasun franko izan zirela, Belateko obra horren inguruan lanak legez kanpo adjudikatu zirela. Hilabete eta aste hauetan Belateko tunelen kontratazio mahaiko kideak izan dira, bereziki, haien adierazpenak entzun da. Iruditzen zaizu talka handia egon zela ingeniarien eta aditu juridikoen artean? Zintzoki, hau ja baita bada iritzi subjektibo bate, baina ustut argi geratu zela baietz haien artean zegoen talka guzti hori. Hala ere baita ere esan beharra dago, arlo teknikoak edo funtzionario hauek oso modu argian azaldu zutela haien lana, oso argi utzi zituzten gauzak, eta gero harrigarria da, ez, nolabait esateko, denok egon gara hor batzorde horretan, ez, denok gauza bera entzun dugu, eta gero bakoitzak bere relatoa egiten du, entzun dugun gauza beraren arira, ez? Aizu, idazkari judizialak salatu zuen kontratazio mahaiko presidentea enpresen eskaintzak bozkatzen azkena izaten zela, nolabait iradokiz bozketen emaitza moldatzeko aukera zeukala, gero oso okerezpanago gehitu zuen ebazpen teknikoa etzegoela juridikoki egoki arrazoituta, hori zioen idazkari judizialak, aditu juridikoek adjudikazioaren kontra bozkatu zuten. Hor badago, kriston, ez, gainera juridikoki oso niretzat oso interesgarria izaten ari da, baina, gero, galdetu, tekniko bakoitzari galdetu diogu, ea dakiten, noiz bozkatu zuen kasu honetan poloketa, guztiok esan digute, ez dakitela, orduan, ezin dugu, ez dakigu noiz bozkatu zuen, berta beraz, ezin dugu esan, ez, azkena bozkatu zuela. Baina, hor bakoitzak bere interpretazioak egiten du, eta bakoitzak haren errelatoa. Eta gero, juridikoki erreparatuz, badakigu nola garen ez, askotan arlo juridikokoak, eta bakoitzak baita ere bere interpretazioa egiten du, ez,
Eta oso eztabaidagarria da. Bueno, mai horretan zehaztasun gutxi zegoela itxura guztien arabera, ezta? Bai, hori esango nuke. Bueno, hilabeteotan ere Guardia Zibilaren uko unitatearen bigarren txostena argitaratu zen, bertan azalduz, akzionak 6,7 milioi ordaindu zizkiola Serbinabarri. Zerdanekia 200.000 euro jaso zituela zenidea kontratatuz, Madrilen etxe bizitza kontratatuz, kreditu txartelak banatuz, hori ere ezagutu dugu, ezta? Ukoren, Guardia Zibilaren txostenak zenbateraino sinesgarriak edo ez, edo hor ere interesak baute dauden, ezta? Bai, hasieran aipatu dudan bezala, ez? Hau bada Guardia Zibilak egindako txosten bat, eta benetan, eta berriro diot, eta ja arlo juridikoan, ari naiz. Ez dakigu hori benetako txostena den, hau da, demagun norbait epaiketa batetara doala horrekin, ez dakigu benetakoa den txosten hori. Filtrazioak. Claro, filtrazioak izan dira, orduan ez dakigu osorik dauden, ez dauden osorik, benetan ez dakigu, eta horregatik guk kexatzen gara askotan, ez? Nola izan daiteke komunikabideek lortzea, ez, txosten hori, eta gainontzeko beste batzuek baita ere gaian ezakitela, orduan hau da harrigarria benetan, nola baita esateko. Zuk egin duzu galdera, nola izan daiteke edabide zenbaitek lortzea audio horiek edo mezu horiek edo bestelakoak zakiterantzuna baute dakoazun. Ez, gustatuko litzaidake izatea, baina ze horrek asko aldatuko luke gure herriaren norabidea, ez, nola baita esateko, baina ezakigu, ez. Aizu, beste gauza bat, gobernuak eta EH Bilduk somatu zenuten ekainean piztutako krisi politikoa atzean usteko moduan zeundetela, behin martxan jarrita zegoela, behin testigantzak, lehenengo testigantzak entzuten ari zinetela, behin uko unitatearen txostenen filtrazioak gertatzen ari zirela? Bai, somatzen dira, karo, bai, eta batzuk batute beste... aurretik esan dudana, ez, nabaritzen da ze informazio duten batzuk eta ze informazio ez dugun beste batzuk. Aizu, ukoren txostenak eguneroko albisteak ustelkeriaz Espainiako senatuan sortutako beste ikerketa batzorde hori, eitzegin nahiko nuke horretaz ere, nola lortzen duzue kanpoan dagoen zalapartatik isolatzea, ez da, apur batean zaila dirudi, somatzen duzu eraginik alderdien estrategietan, parte hartzaileen erantzunetan. Bai, somatzen da, adibidez, alderdi popularrak bai planteatzen ditu, egiten dituen planteamenduak beti estatuko kutsu hori dute, ez? Bai, nabaritzen da. Bai. Aizu, gogora ekarri nahiko nituzke udan Oskar Txibitek kohesio kontseilariak esaniko zenbait hitz. 8 milioiko gainkostuak izan dira belaten, baina ustekabeen ondorio izan dira. Hori esateko moduan nago. Abenduan kontu hartzaile nagusiak, Nafarroko gobernuaren kontu hartzaile nagusiak ondorioztatu zuen 6,2 milioi etzeudela egoki arrazoituta eta enpresen araberakoa zela kalkulu hori. Horren kontura, geroa bai, zurekin Nafarroa eta EH Bilduk erantzunkizun politikoak hartzeko eskatu zenioten alderdi sozialistari, eta PSNek herri lanektako zuzendari nagusiak kargugabetu du. Horrekin konforme lehenengo biktima politikoa da, ezta? Bai, gu horre EH Bildu bezala esan genuen, ez? Lehendakariari zegokiola ardurak hartzea eta neurri batzuk hartzea eta hartu zituen, oraindik ez dakigun hor hartuko duen kargua eta nola egingo diogun aurre, ez? Prozesu luze guzti honi. Politika fikzio eginen dugune bauzu, iruditzen zaizu arduradun politiko gehiago geldituko direla kargu gabetuta? Ui, ez dakit, egia esan ez dakit. Bueno, azken asteotan Maria Txibitek adierazi du Nafarroko gobernua eraisteko birrintzeko operazio politiko bat egon dela hilabeteotan. Adose zaude horrekin? Bai, modu batean edo bestean bai, ez? Eskuinak erabili du
kasu hau, eske bere egunerokotasuna nabaritzen da, ez? Hau dela bere gaia eta beste gai batzuei buruz ahaztuta edo ez ditu lantzen, ez? Aizu, zabaldu ezagun 2026 urteko ikerketa batzordearen agendak, zein da zuen plangintza, ezta? Esan didazu apur batean, oraindik ere, enpresa batzuk etorriko direla eta gero zer dan? Bai, justo kointziditu du, baina kointziditu duelako, izan da kasualitatea, bukatu dugu teknikoekin, ez? Eta berehala hasiko gara ja enpresekin. Orduan ja enpresak bukatuta, hasiko dira ja politikariak o ardura politika izan duten hoiekin. Beraz, datorren astean justo ditugu baita ere bi alde teknikoak eta gero pasako gara enpresekin. Eta hemen bai iruditzen zait garrantzitsua esatea, ezakin norbait ohartu den, baina nik bai letradoarekin batera hitz egin dut. Justo ja orain enpresekin batera etorriko da lehendabiziko emakumea, ze izan da ikerketa batzorde bat gizonezkoena, gizonak bakarrik izan ditugu ikerketa batzordean, eta baita ere iruditzen zaite esanguratsua ze alderdiek alderdietako bozeramaileak ere gizonak izan dira, eta uste dut hausnarketa bat merezi duela zergatik gai bat hartzen duenean lehendabiziko lerroa, ez, edo foko mediatikoa, nola gizonak, ez, jartzen dira hor lehen lerroan, eta uste dut horretan baitan ere hausnarketa bat egin behar dugula. Bai. Aizu, Barzina, Barkos eta Txibite etorriko dira, errematea emateko batzorde honi. Horrek mami berezia sortuko duela, iruditzen zaizu? Iruditzen zait, baietz. Morboa zaratago. Hor baita ere dago alderdi bakoitzaren ardura, ez, zeri buruz galdetuko duen eta zeri buruz ez duen galdetuko, ez? Galderak edo egiten badira, zehatz gaiari dagokionez, peintzate kanoraz egingo dira, eta bestela bai foko mediatikoa hartuko du bai ala bai, ez, baina uste dut hori neurtu zitekela hobe. Eta bai, klaro, uste dut bai, ez duela zenbat urte ez da Yolanda Barzina parlamentora joaten, ez da, klaro. Aizu, agendarekin jarretuko dut, noiz amaitu nahi dituzue batzordearen barneko parte hartzeak? Hau kalkulu bat egin beharko genuke, eta gauza da irekia dagoela, ez? Eta orduan alderdiek oraindik pertsona gehiago eskatu dezaketela. Eta orduan momentuz, gaur egingo bagenu neurketa hori, joango ginateke uste dut maiatzarako agerraldiekin. Baina, klaro, aste santua erdibidean, ez dakit oraindik. Beraz, udan hasi zen, eratu zen batzorde hau, eta ia udan amaituko duzue urtebeteko lana, ezta? Bai, urtebeteko lana. Erronka berezia politikoki zuretzat ere, ezta? Bai. Aizu, pensatzen dut ikerketa batzordeak txosten bat osatuko duela gero, parlamentuan eztabaidatuko dela, baina hortik aurrera parlamentuak berak epaitegietara jo dezake, delituak begibistakoak balira, ez dakit zenbaterainoko indarra izan dezakeen botere politikoak. Bai, klaro, buruan, argi izan behar dugun gauza bat bada, ikerketa batzordea bada ondorio politikoak ikertzeko. Gero badaude beste ondorio judizialak izan daitezkelak, ez? Baina gu ondorio politikoei buruz ari gara. Orduan, bai gainera parlamentuko erreglamenduak horrela esaten du, agerraldiak bukatu eta gero ondorio txosten bat ateratzen da, eta orduan ondorio txosten hori gauza ireki bat da ez, eta esan dezake edozein gauza. Eta bai, por supuesto, baldin badaude gazteleraz esaten dugun indizio horiek ez, fiskalaren gana jo dezake. Hori adibidez pasa zen kan auziarekin, fiskalaren gana eraman zutela. Senatuan, lehen ere iragarri dizut, Abalos Koldo auziaz ikerketa batzordea martxan da, zer iruditzen zaizu batzorde horrek betetzen duen funtzioa? Hor bai, goi mailako, voltaje handiko politika sartzen da bete-betean? Egia esan ez ditute senatuko agerraldi guztiak ikusi, batzuk ikusi ditut, eta bai uste dut hor bai dela ez espektakuloa, eta
ganorazko politika gutxi. Bueno, tarteka, etzaizu iruditzen gain jarri edo solapatu daitezkela protagonista gaiak, seguro, baietz, ez da? Bai, hori... Eta zerdan esate baterako aurretik pasada Madrilen senatuan eta txibite ere pasatu da, beraz, batzuk lehenago han, batzuk beranduago hemen, ez da? Hori da, bai. Karo, baina markoa ezberdina da, ez? Gu ari gara Nafarroako esleipenei buruz. Ez estatuan gertatzen diren beste gauzei buruz. Bueno, behintzat, erretreo bisoretik behintzat begiratzen diozu senatuko batzordean gertatzen den horri badazpada, ez da? Badazpada, bai, batez ere ikusteko, turnoak edo respetatzen ez direnean nola jokatzen duten ikusteko, bai. Bueno, ezagit, ariketa fisikoa egiteko tartea geratzen zaizun edo ez, esan duzu gabonetan, behintzat luze egiteko parada izan duzula, ez da? Bai, gabonetan esan dezaket deskantzatu dela, eta kirola goizetan. Aizu, horixe, duela zenbeti hilabete, Nafarroko Parlamentuak foru komunitatean esleitu edo adjudikatu edo kudeatu eta gestionatu diren herri lanen lan publikoen ikerketa batzordea sortu zuela, eta horren berri ematera etorri zegula gaur ikerketa batzordeko lehendakari, Bilduko parlamentari, Irati Jimenez Aragon, estimatu dago eta nahi duzun arte ongi izan. Eskerrik asko zuei, bai.